Lehenik eta behin, esan gure dut asko posten nahuela hemen egoteak, Martin Ugalde beka emateko eketali honetan. Eta posgarria da niretzat, baita ere, Alberto Barandiaran eta Maite Asensiorekin batera agertzea edabideak eta generoari buruz berba egiten. Eta bereziki emakunderen begirako batzordeari buruz berba egiten. Eskerrik asko beraz Maite, eskerrik asko Alberto, eta eskerrik asko zelanez gonbidapena lusatzeagatik beka sustatzen duzuen Martin Ugalde Kulturparkeari, Berria Fundazioari, Elkar Fundazioari eta Jakin Fundazioari. Ekimen eta berriako ordezkariekin batera agertzea uste dut badela begiratik eta emakundetik aukeratu dugun lan egiteko moduaren isla. Izan ere, begirak 2013 urtean hartu zuen komunikabideen arloa lantzeko arlo modun, aurretik bakarrik publizitatea zen gure edo jorratzen gehindun arloa. Argi eduki genuen komunikabidekin eta agentziekin genero gaietan aurrera egiteko elkarlana izan behar zala giltza edo tresna. Komunikabideak beraiek izan behar zirela prozesu honetako protagonistak. Bestela lanak ez zuelako inolako eraginik izango edo behintzat guk nahi genuen eragina. Hasieratik genekien baita ere, eta zurok ere badakizue, komunikabideetan genero ikuspegia txertatzea ez dela gaubetik egunera lortzen den zerbait. Hemen ez daukagu, inork ez dauka makila magikorik gauzak egun batetik bestera aldatzeko, urteekin ikasi dugu prozesuak behar direla ia denetarako, eta benetako eraldaketak lortu gure badugu zen gehiago, eta elkarlanean oinarritutako eta denboran iraungo duten prozesuak behar direla. Eta bidean, argi izan dugun beste gauza bat ere izan da, egin beharreko ekintza guztiekin pedagogia egin behar genuela. Hau da, pedagogia egiteko erabili behar genituela egindako ikerketak, baina baita ere begiraren barruan egindako ekintza guztiak. Eta hauen bitartez, erakutsi beharrezkoa dela, berdintasuna lantzea komunikabideetan, beharrezkoa dela genero ikuspegia txertatzea komunikabideen lanean, eta baita azaltzea segatik. Pedagogia, edabide eta publizitate agentzietako profesionalei zuzenduta, alde batetik, baina bestetik ere pedagogia, komunikazio eta publizitate hori jasotzen dutenekin. Uste dut gizarte hau gero eta sensibilizatuago dagoela berdintasunean oinarritutako gaietan, gero eta exigentzia maila handiagoa dagoela, eta hori kontuan izan behar dela. Beraz, begiraren lanarekin eta bertan lantzen diren tresna guztiekin nahi genuen baita ere audientzia kritiko horiek sortzen laguntzera. Komunikabidek eta publizitate agentziek gure gizartean duten eragina zein den ondo dakizuen, ni baino askoz ere hobeto, komunikabidek eta agentziek ardura sozial handia duzue gizarte honen balioen eraikuntzan, Albertok aipatu den moduen, esan behar dut baita ere ez direla ardura duten bakarrak, ez egia da, baina bai ardura oso garrantzitsua dute bizitza eredu, gorputza eredu eta portaera ezberdinen ereduak finkatzeko orduan, ezta? Eta horregatik, berdintasunaren aldeko lan honetan, komunikabideak aliatuak bezala behar ditugula argi daukagu. Informazioa, entretenimendua eta produktuek eta zerbitzuen salmenta eskaintzen dizkigute, baina horrez gain, mezuak eta balioak ere helarazten dizkigute. Askotan guk eskatu ere egin gabe eta konturatu gabe barneratzen ditugunak. Beraz, berdintasunak komunikabideak behar ditu, edabidek izugarrizko potentzialtasuna duzuelako berdintasunan oinarritutako gizarte bat eraikitzeko. Berdintasunak komunikabideak behar ditu, emakumeak estereotipoen morro izateari usteko, emakumeak ikusgai egiteko, emakumeen dibertsitatea erakusteko,
errealitatearen ikuspegi androzentrikotik ihes egiteko, emakumeen kontrako indarkeria nondik datorren azaltzeko. Bueno, errealitateak adierazten du, egoera ez dela nahiko genuen modukoa. Komunikabideetan oraindik neurri handi batean ikustezinak direla emakumeak, eta agertzen direnean, askotan agertzen dira biktima modun, edo agentzia barik, edo rol sexista agindupean. Eta komunikabideen bitartez, ikusten, entzuten, irakurtzen dugunarekin, azkenean ereduak barneratzen ari gara etengabe. Komunikabideek munduaren errepresentazio bat eskaintzen digute, eta haiengandik ikusten dugu hein handi batean zelakoa den mundua. Komunikabideek genero estereotipoak aldatzeko edo hauek betikotzeko duten ahalmena mahai gainean izan da duela urte asko, berdintasun politiken alorrean, orain dela 25 urte Beijingo emakumearen inguruko munduko konferentzian, orduan ere azpimarratu zen komunikabideen garrantzia berdintasuna lortzeko bidean, eta eskari bat egin zitzaien momentu hartan mundu mailako komunikabidei, emakumeen promozioa bultzatzeko. Ordutik eman dira aurrera pausoak, baina nahikoa da ikustea ze presentzia eta zer nolako pisua duten emakumeek gaur egun komunikabideetan egiaztatzeko oraindik asko dagoela egiteko. Euskadiko Berdintasunerako legeak ere azpimarratzen du komunikabideen garrantzi hori bere 26 artikuluan. Eta testuinguru honetan, begira aholku batzordeak duen helburua da errealitate mediatiko sexistei aurre egin eta eredu eta begirada berriak eraikitzen laguntzea. Gogoratu behar dut, begira batzordea, 1988an sortu zala, baina orduan, aurrean esan dudan bezala, publizitatearen arloan bakarrik zuela eragina. Eta 2013 urtean, bilbide berri bat hasi genuela, eta batzordeak komunikabideen esparruan ere lan egiten du. Ordutik, batzordearen zeregin artean honakoak daude, aholkularitza eskaintzea eta azterketak egitea, publizitatea edo komunikazioaren eremuan, komunikabide publikoek zabaldutako edukiek kode etikoak izan eta aplikalizaten sustatzeko, publizitate eta komunikazio sexistaren alorrean sensibilizatzea eta prestakuntza eta aholkua ematea, herritarrek eta erakundek jarritako kexak jasotzea eta aztertzea. Eta nork osatzen du begira batzordea? Emakundeko idazkari nagusia da batzordeko lehendakaria eta berarekin batera erakunde desberdinetako ordezkariak daude, ez? Eusko Jaurlaritzako lehendakaritza, hezkuntza, hizkuntza, politika eta kultura, eta ekonomiaren garapena eta lehiakortasun sailak, EITB, Euskal Herriko Unibertsitatea, Emakundeko aholku batzordea eta EKA, kontsumitzaileen elkartea, hauekin batera publizitate eta komunikazioan adituak diren bi pertsonek osatzen dute batzordea. Begiraren ibilbide honetan, lehen esan dodan bezala, elkarlanean aritu gara, azken urteetan bai komunikabide zein publizitate agentziekin, eta emaitza batzuk lortu ditugu. Agian, ikusgarriena izan da iaz Euskadiko hainbat edabidek eta publizitate agentziek sinatu zuten publizitate eta komunikazioez sexista izateko autorregulaziorako kode deontologikoa. Kode honek komunikazioaren arloan zenbait konpromiso jasotzen ditu, hala nola arlo eta eremu guztietan emakumeen protagonismoa sustatzea, emakume eta gizonen aniztasuna osoa erakustea, elkarrizketetan eta artikuluetan emakumei eta gizonei trataera bera ematea, emakume biktimizazioa baztertzea eta emakumeak gizarte eragile aktibo gisa ere erakustea, emakumeen fisikoari, sexu erakargarritasunari eta janskerari buruzko aipamenak saihestea, era guztietako emakumeen eta gizonen gorputzak erakustea, hizkuntza sexista ez erabiltzea eta genero ikuspegia erantzita duen informazioa bultzatzea.
Komunikabide eta agentzietako ordezkariak izan dira kode hau landu dutenak, begirak eta emakundek eskainitako babesa eta laguntzarekin. Lehen esan doan bezala, autorregulaziorako kode bada, hau da, komunikabidek beraiek dira euren lana arautzen dutenak. Lortutakoa, garrantzia bada ere, esango nuke, kasu honetan garrantzitsuena edo aberasgarriena emaitzaz gain prozesua bera izan dela. Komunikabideak elkarrekin eseri eta berdintasunaz hausnartzeko izan dute aukera hori, gure aldetik ere entzuteko aukera izan dugu, eta sortu dira sinergia batzuk. Komunikabideen arteko sarea sendotzea oso garrantzitsua ikusten dugu eta zentzu honetan begiraren hurrengo erronka komunikabideen sare bat sortzea da. Honekin batera, prestakuntza ere bultzatu nahi da, prestakuntza aipatu da oso garrantzitsua da, funtsezkoa gure ustez, beste gauza batzuk ikasten ditugun bezala hau ere, berdintasuna ere ikasten den zerbait da, eta horregatik hasi gara komunikazio eta publizitate ez sexistari buruzko prestakuntza eskaintzen bai komunikabide zein agentziei. 2016 urtearen bukaeran hasi eta 2017 urte honetan zehar kodea sinatu zuten agentzia eta komunikabidei eskaini zaie aurrez aurreko edo zuzeneko prestakuntza. Prestakuntza honekin komunikabideak sensibilizatu nahi ditugu, berdintasun ezaren inguruan, emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, eta hedabidek genero estereotipo eta rol tradizionalak desaktibatzeko duten gaitasunaren inguruan. Euren lana, genero berdintasunaren ikuspegitik egin ahal izateko gaitzea du helburu nagusia. Esan behar da, baita ere, komunikabide guztiek ez direla maila beretik hasten. Aipatu da hemen ere, euskal komunikabideen maila, ez da? Hau da, badaudela genero ikuspegiarekin eta berdintasunaren gaiarekin urteetako lana egin dutenak, konpromiso sendoa hartu dutenak eta ondorioz ohituagoak daudenak gaia landuagoa dutelako. Honelako ereduak edukitzea, Albertok esan dauen modun oso garrantzitsua da gainontzeko komunikabidentzako. Eta goraipatu nahiko nuke gaur, gauden lekuan gaudela kontuan izanik, eta nirekin batera dauden komunikabideak zeintzuk diren kontuan izanik, euskeraz lan egiten duten komunikabideetan aurkitu dugun hobetzeko gogoa, sensibilizazioa eta lanketa. Askotan pentsatzen dut euskal edabideek, euskara erabiltzen duten edabideek, barneratuago dutela, euskararekin bizi izan dutelako zer den ezarritako gutxiagotasun egoera bati aurre egitea. Zer suposatzen dagoen horrek, zein garrantzitsua den zeharkakotasuna, baita ere borondatea eta aldi berean denen ekarpenik gabe ezinezkoa dela edo oso zaila dela aurrera egitea. Euskara normaltzeak, euskara zabaltzeak, denon konpromisoa behar duen bezala, hala gertatzen da ere berdintasunarekin. Eta euskararekin bezala, bizitzako arlo guztiak daude hemen inplikaturik. Uste dut, euskararen aldeko lana irakasgai handia dela berdintasuna bezala, beste gai zeharkako baten aurrean aurkitzen garenean. Justizia soziala ari gara bi kasuetan, baina hau beste hitzaldi bateko gaia dela uste dut, eta gainera badaude gai honen inguruan azkenengo denporaldian asko hausnartu dutenak, beraz, enaz horretan sartuko. Berriro begira batzordera nator, begira batzordetik landu ditugu ere zenbait ikerketa, adibidez, publizitatearen arloan, jostailuen publizitate kanpainen ikerketa, edo hauteskundeetako, Europarra hauteskundeetako komunikazioaren sexismoari buruzkoa, eta beste batzuk. Begiraren zeregina nagusiki prestakuntza eta aholkularitza ematea eta sensibilizazioa eta ikertzea da, baina horretaz gainera herritarrek publizitatearen eta komunikazioaren eremuetan antzeman dituzten eduki eta mezu sexisten inguruko kexak jasotzeko eta tramitatzeko bidea ere izan da. Aurten, gailu mugikorretarako aplikazio bat aurkeztu dugu kexen bidalketa errazteko.
APP begira ezagutuko duzue. Iaz jasotako kexa gehienak honako gaien buruzkoak izan ziren. Estereotipo eta rolen indartzea, gaztetasunarengatik, argaltasunarekin eta gorputzaren perfekzioarekin, zerikusia duen edertasun eredu bakarra aurkeztea, komunikazioaren arloan, horrez gain, bakeza gehienak gizon emakumeen presentziaren desorekari buruzkoak izan dira, emakumeen ikusezintasunari buruzkoak eta baita emakume eta gizonen irudi estereotipatuen ingurukoak. Bueno, nik uste dut, eta uste dut, zuk ere bardina pentsatuko duzuala, lan asko dagoela egiteko, baina aldi berean, ez dagoela atzera egiterik honetan, besteak beste, lehen aipatu dudan bezala, gizarteak berak bultzatzen gaituelako. Gizartea gero eta sensibilizatuagoa dago, berdintasunaren inguruan, hori argi ikusten dugu. Aurkeztu berri dugun berdintasunerako legearen ebaluazioan ikusi dugu berdintasunaren inguruko herritarren eskaerak areagotu direla eta exigentzia maila handiagoa dela gaur egun. Inoiz baino gehiago eskatzen digute herritarrek lan egiteko alor honetan eta eskaera honi erantzuna eman behar zaio. Eta hor dago gure erronka nagusia, baina baita aurrera jarraitzeko dugun indar handiena ere. Bukatzeko, esan nahi dut, komunikabide batek berdintasuna lantzen duenean, genero ikuspegia txertatzen duenean, giza eskubideen alde eta justiziaren alde egiteaz gain, horrekin batera, bikaintasunaren alde egiten dauela. Hau da, kazetaritza ona egiteko beharrezkoa dela genero ikuspegia kontuan izatea. Kazetaritzaren bikaintasuna, kalitatea, ere dagoela hemen jokoan, ez bakarrik berdintasuna bera edo giza eskubideak. Herritar guztiek ikuspegiak, lanak, bizitzak, islatu behar ditu kazetaritzak, ona izan nahi badu, eta horretarako munduko populazioaren erdia diren garen emakumeak kontuan izan behar ditu. Eta kontuan izan behar du baita ere, jorratzen duen gai bakoitzak daukala zeresana genero ikuspegitik. Hasinaz elkarlana aipatuz eta horrekin bukatu gure dut, berdintasunaren alorrean, arlo ezberdinetako eragilekin elkarlana guztiz beharrezkoa da, berdintasunezak arlo guztiak ukitzen dituelako eta bakoitzak gure eremuan zerbait egin dezakegulako. Eskerrik asko.